Zui da, joan entzen dira, bai, eskolara ziartian, basora soiluera. Joan den naiz, hamar urtera zuera, bezik guztertu gurdizeraz, otatan. Bai. Aixe juntu joan zen, goxian ota baten, eta ari gurdizeroa eta otiak arde hori itzen nagutan. Bai. Ari bizkaizea, hamarrean, espatan duten gurdizen lapikoa eta bizkaizeroan eukitzen jazta joan eta. Lapikokoa izango zen orduan, ez da? Lapikoa izan zen orduan lapikokoa, edo kolosaldia edo hola ba. Bai, bai. Eta zer eroten zentzen, lurrezko lapiko txubeten edo zelau? Zainbako hola, portzelanazkoa. Portzelanazkoa. Bai, bai. Lurrezkoa portuan, dindan itxusan. Orduan gurdine espatan eskaitz eroten zen duen? Espatan eskaitzen, lapikoa. Eta orduan haitze goizetik joten zen, otake baitzen lelau. Bi gero amabizek edo, gero etxean bezkaren eta lapikoa hartu ari entzat eta akargala goma. Bai, bai. Eta gurdi zeuk eroten zen duen, zeizeten zen, nidi guzterri edo behiekaz? Behiekaz. Behiekaz. Behi paria guztertute.